Eibarko udalak bat egin du aurten ere mugikortasunaren Europako astearekin. Konbina ezazu eta mugi zaitez lelopean jardueraz jositako egitaragua antolatu du. Eibarko udaleko ingurumen sailak iraiaren 16tik 23 bitartean gauzatutako hainbat ekimen antolatu du, eibartarren artean mugikortasun iraunkorra sustatzeko asmoz. Mugikortasunaren Europako astea kontzientziazio kanpaina bat da, herritarren artean ingurumena kontuan hartuko duen mugikortasuna bultzatzeko. Herritarrei gonbidan nahi zaie garraio publikoa edo bizikleta erabiltzeko eta eskatu Europako herriek garraio bide horiek sustaditzaten eta horretarako behar diren azpiegituretan inbertitu dezaten. Joan den urtean bezala, Eibarko udalak bat egiten du mugikortasunaren Europako astearekin eta horrela beste behin ere eibartarren artean mugikortasun iraunkorra sustatzeko asmoarekin hainbat jarduera antolatu ditugu aste honetan. Iraiaren 16an igandean pedalaren eguna ospatu zen. Iraiaren 19an asteazkenean Marisol Garmendia Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasun eta lurralde antolamenduaren diputatuak diputazioa mugikortasunaren esparruan egiten ari den politika eta jarduerak azaldu zituen portalean. Hurrengo egunean, IES Uni Eibar Ermua BHiko egun bat ikasle irten ziren kalera mugikortasun iraunkorragoa eta osasuntsuagoa aldarrikatzeko. Iraiaren 21an, ostiralean, umeentzako jarduerak egon ziren Untzaga plazan 4etatik 8etara. Mugikortasunaren Europako asteko egun nagusia iraiaren 22a izan zen autorik gabeko eguna, hirian nere autorik gabe lelopean ospatuta. Larun batean bertan, bigarren eskuko bizikleten azoka egon zen Untzaga plazan 10etatik 2etara, erabilitako bizikleten eta mugikortasun iraunkorrarekin lotutako objektuen berrerabilpena bultzatzeko asmoz. Azkenik, iraiaren 23an igandean, aspaldiko bizikleten erakusketa egon zen Untzaga plazan 10etatik 2etara Baike Eibarrek antolatuta. Horrela, beste behin ere, Eibarko udalak mugikortasun iraunkorraren eta ingurumena errespetetzen duten garraiobide alternatiboen erabileraren aldeko apostu garbia egiten duela erakutsi du, baita garraiobide alternatibo horien erabilera errealitate bat izan dadila pausoak emateko duen borondatea ere.